Eusko monetak bost urte bete ditu, eta tokiko diruen artean, bigarren erabilienetakoa da Europan. Ipar Euskal Herrian, gaur egun, 750.000 Eusko daude zirkulazioan. 3.000 lagun inguruk erabiltzen dute Euskoa, eta 760 enpresak saltokik eta elkartek onartzen dute. Ia esan zuzen, Baionako Herriko Etxean akordioa izenpetu zuten nahi zutelako Euskoa erabili. Baina Pirinio Atlantikoetako prefetak justiziara jo zuen erabaki horren kontra. Haren ustez, Frantziako legediak ez du uzten aukerarik euroa ez den beste dirutan ordaintzeko. Bai, urtarrilean, Paueko epaitegiak atzera bota zuen elegitea, baina hala ere, prefetak beste elegite bat aurkez dezakeen kezkarekin, Baionako Herriko Etxeak oraingoz, Euskoak onartu bai, baina haiekin ez du ordainketarik egingo. Horren harira, aste honetan, Max Brisonek, Errepublikanoak alderdi kontserbadoreko senatariak, senatuan koherentzia eskatu dio Frantziako gobernuari bateragarri egiteko legea eta tokiko moneten erabilpena. Delfin Jenny Estefan estatu idazkariak erantzun dio Brisoni. Esan dio, Euskoak lehiaren distortsioa eta erosahalmena galtzea eragin ditzakela. Eta baita, moneta nazionalaren gan konfiantza galtzea ere. Euskal Herrikoa ez beste nonbaiteko hautetxea izan balitz, alako erantzunik ez zuela jasoko, erantzun dio bueltan, Brisonek iradokiz jatorria dela Frantziako gobernuak Euskoarekin duen arazoetako bat.